Keinu simbolikoak azken aztebeteotan ezagutu izan ditugu hainbat. Eh? Baina keinu simbolikoak agortu dute eh, eman beharreko eh, pauso guztiak. Zta? Keinu simbolikoekin ja eh, ez dago aurrera pausurik eta Euskal Gizarteak orain eta Euskal Gizartearekin batera Eusko Jauraritzak espero duena da simbolismotik eh, simbolismotik errealidadira paseatzea eta eman beharreko urratsak ematea ez iragartea. Et are gutxiago astebururi itxoiten egotea e, pausoak emango direla iragarteko. Ez, iragarpenak ez daukatela lekurik eta iragarritakoa gauzatu, konkretatu egin dela pauso konkretuetan. Hori da Euskal Gizarteak etari exigitzen diona eta Euskal Gizartearekin batera baita ere Eusko e, eskatzen diona.